Baina 2007ko udal hauteskundeen ondoren, EAJak Ondarroako udala kudeatzeko gestora bat sortzeko erabakian parte hartu zuen, beste alderdi batzuekin batera, eta zeu gestora hartako kide aukeratu zintuzten. Ze oroitzapen daukazu? Nola bizi izan zenuen sasoi hura, eta nola esplikatzen duzu hainbat herritan gertatu zen egoera zailura? Bueno, sasoi hura hori ja danok gogoratzen dugu, hemen gauzen guztiok, seguru asko bakotxa bere erara bizi izango zuen, baina mundu guztiok gogoratzen dugu egoera hori, ezta. Eusko Alderdi Jeltzalea ilegalizazioaren kontra beti agertu zen, eta hori dela eta gainera hainbat eztabaida ere sortarazi zituen, bai gure legebiltzarrean, hemengo legebiltzarrean, bai Madrileko Kongresuan eta bar, ezan lortu alderdi politiko guztiak legal izaterik, oraindik ez da lortu, oraintxe ere alderdi politiko bat ez da legalizatuta oraindik, hauteskundeak etorri ziren, eta asko ez luzatzearren bakarrik alderdi popularreko zinegotzi bakarra izan zen bere kargua hartu eta zinegotzi bere burua jarri bana. Ez egoen modurik herria gobernatzeko, legeak gestora baten aukera egiten eban, gestora hori diputazioak hautatu tendau, eta hautatzen dau atera diren botuen araberako proportzioetan. Ni Euskadi Buru Batzarreko idazkari izan da, ondarrutarra izan da, ondarrutar moduan neure burua beti agertu izan da, ez neban pentsatu egokia zanik neure burua bosgarren pisoan itxi eta beste batzuk bialtzea ondarrura, bagenkielako ze giro geunkan gure herrian. Eta orduan aurrera pausa emondan neure burua eskaini nintzen alderdiari ondarrura jateko gestorara eta alaxe joan nintzen, beste batzuekin batera, noski. Erabaki horrek faktura pasa dizue, Ondarroan? Bai, eta ez neuke nahiko faktura hori bizitza guztirako geratzea, baina oso barruan daukadan faktura pasatu dit maila pertsonalean. Eta politikoan? Politikoa, bai, biztan dago, emaitze, epe laburrean gauza batzuk pasatzen dira, eta gero epe luzera bestera batera behar bada ikusten dira, ezta? Baina egia da, guk hauteskundeetan, azkenengo udal hauteskundeetan, aurreko hauteskundeetan baino, botu gutxiago atera dituela Eusko Alderdi Jeltzaleak. Halan dabe, eta hori, pentsatzen genduen, hola pasatu eikiala, baina halan dabe uste genduen, gu izan da alderdi legalen artean, ilegalizazioen kontra egon da alderdi legalen artean, alderdi boskatuena, ezin genduela itxi 10.000 biztanleko herri bat gobernuri pari. Urriaren 20an, Euskal politikak eszenario berri baten ataia zabaldu du, ezta? Egun horretan, etak onartu zuen bere bideak ez duela etorkizunik eta ekintza armatuak betirako uzten dituela anuntziatu zuen. Eta biztan da, indarkeriaren mehatxurik eta eraginik gabe Euskal politikan gauzak ezberdin izango direla. Zure ikuspegitik zeintzuk dira egoera berri honek dituen lehentasunak eta nola heldu beharko litzaieke? Nik uste dut lehentasunen mapetan, edo mapan, gune handibi behintzat berezi beharko gendukezela. Ez bakarrak, ez dira bakarrak izango, baina gune nagusi handibi bai badagozela. Bata, Madrilen inguruan kokatuko litzatekena, erabaki almenari dagokionez esan nahi dut, edo bat bitzua dana, eta hor estadua eta indarkeria utzi daben erakunde armatuaren artean lan egin beharko dabe, behar diren bitartekariekin egin beharko dabena geratu diren gaietan urratsak emoteko. Edo presoa direla, edo bergizarteratzea, hurbiltzen egorria direla, eta bar. Eta beste alde batetik, alderdi politiko bat daukagu, Bildu alderdi politikoa oraindik legeztatu barik dagoena. Foku bat behintzat hortxe dagoela esango nukenik. Horren aineko garrantzizkoa dana, eta epe luzera seguru asko garrantzi erabaki horra eukiko da bena, Euskal Herrian dago fokalizatuta, bigarren foko hori gurean dago, ezta? Eta hori da, nik esango nuke, adiskidetze bidea egin beharra daukagula. Urte asko izan dira, gorroto asko pilatu da, min asko daukagu bilduta, kalte asko egin jako gizarte honi, biktimak hortxe dagoz, biktima horiek eragin dituzten pertsonape hor dagoz, eta guzti hori nik uste dut Euskal Herrian
ebatzi beharko dugula, eta gainera danon artean ebatzi beharko dugula, kenduta danon erantzunkizunak ez direla bardinak, ezta? Eta beste fokus bada, bereizten jakitea, bide hori, elkarren artean danok egin behar dugun bide hori, alderdi politiko guztiak egin behar dugun bidea, gizartean bizigaren, gizarte ekimeneko eragile eta gizabanakoak egin behar dugun bideaz aparte, gero politika dago. Eta nik uste dut, politikagintza, alderdi politikoen ordezkaritza, parlamentuak, batzar nagusiak, diputazioa, jaurlaritza, politika hori eta beste berradiskidetze bide horrek ez daukila zertan, ez ritmo bardinak ez dabe zeukiko, ez dauki zertan ez dakit, baina seguru asko ez ritmo bardinak eta ez da ere protagonista bardinak ez dituzte eukiko. Perspektiba zabala eta luzea daukan persona zara hizkuntzaren kontu hauetan. Bai herri arduradun bezala, bai irakasle bezala, bai hiritar bezala, eta bai ama bezala, ezta? Nola ikusten duzu euskararen normalkuntzaren bidea eta euskararen erabilerarena? Zertan dago? Bueno, amaren begiradak eta politikarien begiradak eta irakaslearen begiradak espektro desberdinak edo atal desberdinak hartzen ditu eta behar bada guztiak eta beste askok egiten dabe egoera osatu hori, ezta? Nik esango nuke hasteko, euskara ikasten eta erabiltzen ikasten dabilen herri bata gurea. Eta horrek berarekin dakar, berbetan txarto egitea. Inglesa ikasten gabiltzanean bezalaxe edo frantsesa ikasten gabiltzanean bezalaxe, ezta? Txarto egitea dakar berarekin horrek, baina txarto egiten ez badozu, ondo egiten ez dozu ikasten. Jariotasuna galtzen da hain hizkuntza sendoak ditugunean gure inguruan, biztanlez edo hiztunez sendoak ditugunean gure inguruan. Hori bat, bigarrena, nola orain Bizkaian ditudan ardura horreik, nik uste dut Bizkaitarro gauza batekin konturatu beharko ginatekela, hemen gehienok izango gara Bizkaitarra pentsatzen dut, hauzi da. Bizkaian bizi dira, edo bizi gara, edo daukaguz, Euskal Herri osoan diren eskualderik euskaldunena eta Euskal Herri osoan dan eskualderik erdaldunena. Eta guztiek behar dabe euren neurriko hizkuntza lantzeko plataforma edo hizkuntza politika bat herriaginteen gandik, kasu honetan Bizkaiko Foru Aldundiaren gandik. Nola ikusten duzu zera hauteskunde mapa? Aurreratuko dira hauteskundeak? Datozen hauteskundeak. Datozen hauteskundeak, legebiltzarrerakoak. Begira, nik igual asko zate izango da, baina ez dakit aurrekontu barriarekin nola moldatuko dan. Eta ja hasianago pentsatzen, gobernu honen bozeramaile desberdinak entzunda, ordena bizkaba jarrita buruan entzuten ditudan gauzak bizkate ordenan bata bestean atzetik ipinita, ez ditugun eukiko barriro aurrekontua, baina 2012koak mai gainean. Ze, klaro, esaten ari dira, akaso ez direla beteko, akaso murrizketak etorriko dire, eta hori beste lege batekin egin beharko da, ezta? Egoera oso kaskarra da, López lehendakariak berak bere burua Espainian jarri du urrengo urrats gisa, alderdi popularra nik uste dut, aldagai horrek manejatu behar duzu, gobernu euskarri alderdi popularra da, Andaluzian eta Asturiasen, batez be Andaluzian gauzak ondo ateratzen baiakoz, eta aterako jakozela ematen da. Orduan, ez deutzo honi babesik enduko, ezinbestekoak onartuko deutzaz, baina humilazioaren gainean eroango da. Eta hori, noraino aguantatuko daben alderdi sozialistak, ez dakit jaurlaritzak, baina alderdi sozialistako jendeak eta hor dagoen jentean danak, ez dakit noraino aguantatuko daben horrela arrastaka joatea, ez da. Beste alde batetik, 2013ko aurrekontuak, ze klaro, udabarrian dira hauteskundeak, 2013ko aurrekontuak onartzerik baleu ere onartuko ditu hile pare bat geratzen jako zenean hori garatzeko, galdera asko dira. Nik batzuk esaten dabe amaituko dabela, alderdi sozialistari geratzen jako podere egune bakarra hause dalako, ezta? Baina podere hori gestionatzen deutza alderdi popularrak ez berak. Nik ez dut uste urte amaierara llegatuko danik.